Eskaini behar dizuegu antzespen bat, bai, bere izena da Antzokiko Istorioak. Kontua da, gaur estrenua dela, estrenaldia. Lehenengo aldiz egingo dugu publiko agurgarriaren aurrean eta eska xamar da oraindik. Esan dezakegu lan egin dugula baina oraingoz. Beraz, mesedez, ikusten baduzue gauzak ez diru ateratzen behar bezala zuek lasai, lehenengo eguna da, bai? Basoaren bihotzean, anai arrebak ziren, 3 txerrikume bizi ziren. Bai, 3 haien etxetan bizi ziren, baina ba aldakizue nolakoa zen, edo bezan da, zerezkoa zen txerrikume txikienaren etxea? Lastozkoa zen, ez da? Arratsalde hori, gaixo, pilota ikusi alduzue, dut ikusten pilota eta non dago pilota hortik atxea, bai, no, Bueno, kontua da, Hei, gula jabekin dantza! Gula jabekin dantza! Gula jabekin dantza! Zagitzen ba, ahaztu zai, hainbeste eten aldirekin, jara ez dakit... Txerritxo! Txerritxoan ikuña! Bai, baina nor dator orain, nor atera behar da, lehendabiziko txerrikumea? Lakurri! Orain datorrena, otsoa da! Eskerrak, Bai. Baina, nola etorriko da, orain, ona, antxoa bat. Antxoak egoten dira Kantauri itsasoan, edo pitxetan, baina antxoak ez daude ipuietan. Antxoa haien, nola gongo da antxoa? Zema! A ber. Otsoa, bertara joan eta... Putz egin ostean, zer gertatu zen? Etxeatan balurren eroritzen apurtu egitzen astan, ez dago deabruri baina, Hori bai, atzuaren aginak, deabruraren adarrak, bezain zorrotzak. Baina, zenbat eskamutil dauden hemen, abisatu beharko zenean, betu zelako itxurarekin etorri nahi zenuna. Zema, zer dio zuretza bertan ateratzara ba? Begira, lizatu gabe, nola da posible. Baina, bigarren txerrikumearen, papera egin behar duzula. Tira, ulako parena, tira, diaboloarena, en fin. Baina magia da. Eta antzerkia, ezin dira nahaztu. Gainera, publiko agurgarri hau, antzerkizale amorratua da eta ez dute magiarik nahi. Asagudutxu bat, liburua, txure beltzian dago. Badakit, malgotuko dugu guztiok batea, horretarako guztiok atxamarragora. Zue, ari zaretela adarra jokazta. Zarete txantzati batzu, bromistak, trufari, ziriazatu. Otsoek zer eman behar dute, barregura edo beldurra. Eta otso honek beldurra ematen aldu edo barregura. Ba hori da arazoa. Quieto parao.
egon naiz ensaiatzen. Bai? Eta orain badakit nola eman beldur. Atira. Zu bakarrik? Bai, bueno, espilu baten aurrean. Metodo Stanislavski deitzen da. Ondo da. Bueno, ez nekien, ez dagoen horren ingura. Bueno, Bai. tira, orain bai, Orain bai. Belarriak garbitu, begiak zabal ireki, eta prestego.